gira Miarritzen, Ipar Euskal Herriko gune aberatsenetarik batean, edo bederen garestienetarik batean, aipatzeko etxe bizitzaren problematika. Denek diogu, bai eskuinetik, bai ezkerrean ere, eta bai guk biztanena abertzaleek, gero eta nekeagoa dela etxe bizitza seurtatzea jende guztientzat hemen Ipar Euskal Herrian. Baina eskuak garbitzen dituelarik, ezkerrak ere funtsean, guk beti salatu izan dugu fenomeno hori. Egan nahi baitu, jendeak ezin duela urterako etxe bizitza bat atseman, eta betan badira hemen Miarritzen, Donibane Luitzunen, Getarin edo Bidarten, olako etxe hainitz, nun justuki, egoitzen euneko laurogoita hamaja, kutsa dena, bigarren etxeak izaiteagatik. Egan nahi baitu jende batzuek, sos aski dutela, justuki bakarrik 2 hilabetez urtean, batzutan hilabete bakar batez urtean, udan zehar, beren bigarren egoitza baliatzeko, beste hainbeste jendek ezin dutelarik urterako apartamendu bat atseman, familia baten sortzeko, enplegu baten lortzeko, herria biziarazteko. Orduan guk erraiten dugu hori ez dela normala. Eta horren aintzinean lege proposamen batzu baditugu, eta lehena izanen da, deputatu bat lortuz geroz, justuki bigarren egoitza horiek paga dezaten zerga biziki gogorra, justuki salduak izan daitezen, edo ez bat dira salduak bederen sos hori bildu ahal izaiteko, laguntzeko etxe sozialen programa berriak eta auzo sozial berri batzu. Guk diogu lehentasuna dela etxe bizitza bat denentzat, guti batzuek bigarren egoitza bat atseman aintzin. Hemen gira Miarritzeko etxe saltzaile baten aintzinean, gainera luxuzko agentzia bat. Orduan hori irudikatzeko, gehienek hemen Euskal Herrian etxe bizitzaren problema pairatzen dutelarik, justuki beste batzuek merkatu egiten dutela etxe bizitzarekin. Orduan biztan da, etxe salmenta bera printzipioz ez da txarra, batzuek bitartekari lan zilegia egiten dute. Baina horiek bezalako gehienek zoritxarrez espekulazioa egiten dute etxe bizitzarekin. Eta hori salatu nahi dugu. Orduan salatu ez bakarrik proposamenak baditugu eien kontra ere hartzeko. Adibidez, badakigu holako etxe saltzaileak aplikatzen dituztela, etxeak saltzen dituztelaik komisio tasa izugarriak. Behar prezioaren euneko bederatzia batzutan 15 ere. Hori onartezina da, prezioak etengabe gora ari baitira haien eraginez. Orduan deputatu bat lortuz geroz, gure lehen proposamena izanen da berriz finkatzea behin betiko etxe bizitza saltzaile horien komisio tatsa. Eta hola bederen saiatuko gara mugatzen espekulazioaren fenomeno dorpe hori. Guzti horren gatik, Bozka Euskal Herria bai.